zure ametxek inegina. La nueva Salazar se arene ruduna eguzkia da eguneko laurogeian. Orain olaik artean izen handiko krimek bakarrik eskaintzen zuten babesa emango dizu. Eguzkitik babesteko 30 faktorea eta zahartzeari aurre egiteko aminopeptido formula. Olai Regeneriz krema berria, largoa zalakatzabea eta itxura gazteagoa eta uniformeagoa izateko. Batekoak, bestekoak. Mundu honetan? Guztiak, gara. Gara zizu. Handiak. Txikiak. Guztiak. Amistazunak. Ikiten du. Mundua aber. Kolorek. Hizkuntzek. Kulturek. Orain. Eta gero. Kaskara, kaskara. Kulturak ere. Asko dute esateko. Etxepare Euskadi Institutua. Gerozikik mundua zabaltzen. Ona hemen kukinen brozi gino efektuarekin. Hauko finagoari esker, hortzaginak